etorriak saio berri batera gaur maiatzak 15 asteazkena. Elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan Iker Goñi eta Naia Aiartza izango ditugu. Batxilergo artistikoko ikasleak dira Alaitz Institutoan eta musikal bat prestatu dute batxilergoko lehenengo mailako ikasleek. Musikal hau ilunpean izena dauka eta gizartean dauden beldurrak isladatzea du helburu. Eta honen inguruan hitz egitera etorriko dira. Baina honekin hasi baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1897an, LGTB eskubideen aldeko lehen erakundea sortu zuten Alemanian. Urte batzuk geroago, 1948an, Palestinarren Nakba hasi zen, hondamendiaren eguna, bezperan Israelgo estatua sortu ondoren. Egun berean baina 1977an amnistiaren aldeko bigarren astea amaitu zen. Eta bukatzeko, 2013 urtean ehunka lagunek Ondarroako zubi batean erresistentziaz Urtza Alkortaren atxiloketari aurre egin zioten. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteazkenean, Arrosatiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6:30 irakurle taldeak Daiogui Andrea liburua izango du hizpide. Virginia Woolfen Daiogui Andrea liburua komentatuko da. Ostegunean alde batetik bertso afaria egongo da Irrintzi Peñan Igor Elorza eta Unai Iturriagarekin. Bertso afaria antolatu du Irrintzi Peñak maiatzaren 16an eta Igor Elortza eta Unai Iturriaga dira saioko bertsolariak. Iluntzeko 9:00etan hasiko da saioa eta sarrerak 20 euroan eskuratu daitezke. Bazkide bakoitzak 3 lagun gehiago apuntatu ditzake eta ordainketa Peñan bertan egin beharko da maiatzaren 12an baino lehen. Beste alde batetik, Oko Andre Maria plazan arratsaldeko 8:00etan Lilo taldearen kontzertua egongo da. Oko Andre Maria plaza izanen da kantu eta hitza Iruñeko udalaren euskarazko musika programaren edizio berriaren egoitza. Sarrera librea izanen da eta lekuak bete arte. Ostiralean batetik, plazara Euskara Erdigunera kooperatibaren aurkezpena egingo dute Laban arratsaldeko 7:00etan karrikirik antolatuta. Irati Fernandez, Eneko Gorri eta Xan Airek egingo dute aurkezpena. Bestetik, Sanduzelaiko Zibiboxean 7:30 9:40 gutxira, piztuta Euskal Kultur Begirada 24 programaren barnean Eguzkilore izeneko mitologia eta jazz ikuskizuna egongo da. Eguzkilore euskarazko ikuskizunean Xabi Olkozek konposatutako musika entzunen dugu, proiekzioekin eta narrazioekin batera. Musikariek magiaz beteriko munduan barneratuko gaituzte, gure kultur sustraiei lotzeko eta jazz musikaren bidez euskal mitologia zahar aberatsa ezagutzeko. Larunbatean alde batetik Eguesirbarko euskararen eguna ospatuko da Badostainen. Tortilla eta bideo lehiaketa, gazteentzako herri kirolak, buztina eta talo tailerrak, helduentzako umorezko bakarrizketa eta kontzertuak antolatu dituzte Badostainen Eguesibarko euskararen eguna ospatzeko. Beste alde batetik, Jus Larrotxako Zibiboxean 11:00 12:04 arte, arte laborategia familia artean lantegia egongo da. Familiendako lantegia da, elkarrekin sortu, imaginatu eta gozatzeko. Saio bakoitzean, artista baten mundu magikoan murgilduko gara, gure adieraz moldea eta komunikazio moduaren bila. Lantegi bakoitza bukatzean, erakusketa txiki bat sortuko dugu elkarrekin lan guztiak bilduta. Nahi duen jende orok gure sorkuntza lanak ikus ditzan. Larunbatean baita ere euskal mitologia jira eta bira. Sorgina Txirulina izeneko ipuin kontaketa egongo da Jus Larrotxako Zibiboxean 12:00 ordu batak arte. Piztuta Euskal Kultur Begirada 24 ekimenaren baitan. Sasi guztien gainetik, laino guztien azpitik 1, 2, 3 entzun.
Ipuin saio musikatu honetan euskal kulturako pertsonaiak agertzen dira, Mari, Lamiak eta bar. Horietaz gain, sorgina txirulinak asmatutako beste batzuk ere. Istorio magiko horiez gozatzeko prest? Gainera, piztuta euskal kultur begirada 24 programaren barnean baita ere, Txirristi Mirristi izeneko ikuskizun anitza prestatu dute Juslarrotxako Zibiboxean arratsaldeko 7:00 8:00 arte. Hitzaren akelarre honetan munduko hainbat sorginen istorioak ezagutuko ditu publikoak. Emakume askeak, boteretsuak eta apartak izango dira protagonistak. Mitoak asmatutakoak edo benetakoak. Hori nork jakin? Egia ote? Kontalaritza zuzeneko musika eta gertutasuna hirukote. Berotu belarriak eta prestatu. Igandean, Ruper Ordorikaren kontzertua egongo da Baluarten. Bakarka bi lana aurkezteko kontzertua egingo du Ruper Ordorikak Baluarten, karrikirik antolatuta. Igandearekin, arratsaldeko 7:00 izango da emanaldia. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, esnearen, lekaleen eta oilaskoaren prezioak pixka bat behera egin du. Erosketa saskiaren kostu orokorra 4,5% igo da apirilean Nafarroan. Olioaren prezioa 49,9% garestitu da eta fruta freskoena 20%. Argazki nagusian, Moncayolak Osasunaren golaren egileak ihes egin dio Gio Gonzalezi. Titularrean, eskasa. Moncayolaren golak ez du balio Mallorcari irabazteko. Hori koloreko berrietan alde batetik Palestinari laguntzeko gaueko martxa. Beste alde batetik Altsasuko arkangoa Nafarroako kroketa onena. Jarraian, Luzia Lakarrak muntaia estreinatuko du igande honetan. Eskuineko berrietan batetik administrariak egonkortzeko epeak 18 plaza oker zituen. Bestetik Lizarrako bizilagun bat hilda Zaragozan, kamioiarekin iraulita. Jarraian, Iruñeko udalak 11,5 milioi gastu heredatu ditu. Bukatzeko, Nafarroako 14 enpresa berriztagarri Texasera joan dira misio komertzial batera. Diario de Navarraren titular nagusian, Senatuak amnistiari betoa jarri dio. Barkamenaren legea kongresura itzuliko da eta maiatzaren amaieran onartuko du. Argazki nagusian, Felix Bariain, Ester Burgi eta Kaio Martinez akordioa zigilatzen, Diario de Navarra Dinagro jardunaldian. Titularrean, nekazaritzako elikagaien sektorearen batasuna. Nekazariek, kooperatibek eta industriak akordio bat sinatu dute sektorearen erronkei aurre egiteko. Eskuineko berrietan, alde batetik, Lizarrako bizilagun bat hilda Zaragozan, kamioia iraulita. Bestetik, administrarien lehiaketan okerreko plazak 18 dira jada. Azkenik, uneko larrialdietako erradiologia egoera salatu dute. Goiko berri urdinean, nekeak Osasuna irabazi egin du Sadarren eta bat berdindu du Mallorcaren aurka. Gara egunkariaren titular nagusian, elikagaien etengabeko igoerak KPIa igotzen du eta bizitza garestitzen du. KPIa 0,5 igo zen apirilean Nafarroan eta 0,8 EAEn martxoarekin alderatuta, batez ere gasaren eta elikagaien igoeragatik. Deigarria da oliba olioaren kasua, prezioa hirukoiztu da 3 urtean. Argazki nagusian, Peio Otxandiano eta Imanol Paradalesen arteko agurra atzoko saioan. Titularrean, Tejeria bere karguari berriro heltzean esandako hitzak ditugu. Estatuarekiko harremanen estatus berria errealitate bihurtu behar dugu. Eskuineko berrian, etxegabetzeen etenaldia 2028 arte luzatu da. Beheko berrietan, alde batetik, Amerikako Estatu Batuetako demokratak zatituta Israelen aurkako kritikengatik. Beste alde batetik, Osasunak ez du garaipenik lortu eta Alabesek porrota jaso du txapeldunaren aurka. Bukatzeko, betierekoaren laburtasuna.
92 urte zituela hilda Alice Munro Kanadarrak, bere ibilbide literario arrakastatsu eta talentuduna utzi zuen atzean. Pertsonaien emari psikologiko guztia kontakizun murrizketan kondenatzeko gaitasun neurrigabe baten gainean eutsia, eta 2013an Nobel saria eman ziotena. Berriaren argazki nagusian, Bakartxo Tejeria Jeltzaleak Pello Otxandiano EH Bilduren lehendakarigaiari eskua ematen, atzo Eusko Legebiltzarrean. Titularrean, EAJak eta PSEek gehiengoa baliatu dute Eusko Legebiltzarreko mahaiko karguak banatzeko. Bakartxo Tejeria Jeltzalea izendatu dute ganberako lehendakari laugarrenez. Beheko argazkian, zentsura eta euskal liburugintza aztertzen dituen tesia liburu gisa aurkeztu du Jakin Fundazioak. Titularrean, Torrealdiaren ondarea. Goiko berrian, Eduardo Txillidaren 1980ko hamarkadako zenbait pieza ikusgai jarri ditu Txillidalekuk. Eskuineko berrietan alde batetik elikagaien eta erregaien garestitzeak trabatu egin du apirilean inflazioa jeistea. Beste alde batetik, Ostiako 4 akusatuak zigortu ditu epaileak, baina eskatu baino zigor arinagoa ezarrita. Jarraian Lizarrako kamioilari bat hilda istripuz, aurten lanean zendu den 8. garraiolaria. Ezkerreko berrietan, batetik, iaz Araban LGTBI komunitatearen kontra egindako 28 erasoren berri eman dute. Bestetik, keinu hiztunen larrialdi soziala. Azkenik, Alice Munro 2013ko literaturako Nobel sariduna zendu da, 92 urterekin. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, ambiziorik gabeko berdinketa. Osasunak bana berdindu zuen Mallorcaren aurka, bart gauean sadarren jokaturiko norgehiagokan. Horren ondotik, 13. da sailkapenean, 41 punturekin. Eskuineko berrietan, alde batetik, Bego Badosen hitzetan, barnetegi ibiltaria oporrak pasatzeko beste modu bat da, eta euskaldun guztiei irekia dago. Beste alde batetik, elikadura burujabetzaren eta lurra babestearen aldeko Amilubi proiektua abian da. Laborantza ekologikoa sustatzen duen Biolur elkarteak Amilubi proiektua abiatu du. Gipuzkoan toki estrategikoan kokatua dagoen Amilbia baserria eta bere 9 hektarea lurrak kolektibizatzeko. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena ezegonkortasunak jarraipena izango du. Zerua hodeitsu edo oso hodeitsu egongo da eta noizbehinka zaparradak botako ditu. Sarriago eta indar handiagoz eguerditik aurrera. Goizean euria urriagoa izango da. Temperaturan aldaketa handirik ez. Maximoak 15 edo 16 gradu inguruan geratuko dira berriro. Mendebaldeko haizea ibiliko da, eta egunaren bigarren partean ipar-mendebaldekoa nagusituko da. Haizea zakarrago ibiliko da hegoaldean. Ostegunean ere eguraldi nahasia espero da. Goizean ostarte txikiak ireki daitezke eta ateri eutsiko dio leku askotan. Temperatura freskoarekin jarraituko dugu. Egunaren bigarren partean zerua oso hodeitsu egongo da eta noizbehinka zaparradak botako ditu. Goizean goiz, hego haizea ibiliko da. Arratsaldean mendebaldera aldatuko da eta gero ipar mendebaldera. Kaixo eta ongi etorriak gaurko elkarrizketara, oraingoan Iker eta Naiarekin gaude, Alaitzetik datozenak. Zer moduz? Ondo, bai. Ondo. Bueno, Alaitzeko institutotik, batxilergoko artistikoko ikasleak musikal bat egin duzu, ezta? Ilunpean deitutakoa. Eta, bueno, nola sortu da hau egiteko ideia? Vale. Denon artean sortutako idei bat da. Osea, nahi genuen beldurrarekin zer ikusia zeukan historio bat, eta azkenan atera dira hainbat estena desberdin, non beldur desberdinak lantzen ditugun.
Eta zergatik egiten da proiektu final bat moduan egiten duzu edo? Bai, eszenikoa denez, eta gaude musika lantzen, antzerkia dantzen, eta nik uste lehenengo mailan pixkat bukaeran bateko edo egiten dela urtero musikal bat, non musika, dantza, antzerkia islatzen den pixka bat ikasitakoa. Eta batxilergoko ikasle guztiak parte hartzen duzu lehenengo mailakoak edo? Ez, bakarrik eszenikoko modalitatekoak. Eta lehenengo mailakoak. Lehenengo maila bakarrik. Bigarren mailakoek egin zuten aurreko urtean eta guk aurten. Eta bakarrik ikasleak eta irakasleak inplikatzen zarete edo familiak baita ere, nola antolatzen zarete? Al printzipioz da ikasleek egiten duten musikala, baina noski irakasleen laguntza eta beraiek egiten dute lanaren zati handia. Eta gurasoek, dago guraso elkartea, hortik jasotzen duguna diru laguntza bat, baina gehiena gure esku. Eta noiz hasten zarete hau prestatzen eta nola da prozesua? Hasi justo musikala pentsatzen tola, otsailean, martxoan edo. Baina kurtso-hasieratik arte eszenikoetako asignaturan, egiten ditugu ariketa batzuk Ismarekin lantzeko hori pixka bat antzerkia, adibidez eszenatokitik nola mugitu, eta pixka bat ikasteko gero musikalaren orduan pixka bat jakiteko. Eta gero nola egiten duzu gaiaren hautaketa, ez? Suposatzen dut. Eta nola banatzen duzu lana? Ere da, segun ze musikal mota egiten den. Gure kasuan adibidez, hautatu genuen beldurraren gaia eta adostu genuen egitea estena desberdinak. Horrean hortik joan gara hautatzen estena bakoitzerako beldur desberdin bat eta hori landuz. Eta zergatik beldurraren gaia? Hasieran, suposatzen dut interesgarria sortu zitzaigun gizartean dauden beldurrak islatzea musikalean, eta uste dugulako ere joko handia eman diezaiokeela antzerkiari. Ez da berez beldurra ematen duen antzerki bat, baizik eta beldurrak lantzen dituena, ez? Batez ere beldurrak lantzen ditu, ere agian daukakutsu beldur hori beldurrezko klitxeak ere pixkat erabiltzen dituena, baina batez ere beldur psikologikoak igual, gehiago. Eta zergatik dauka Eizenburu hori, zein da esan nahia, ze da hil eta gero pean, ez, letra larriz. Beldurraren gaiarekin daude, estena eta estena artean egin ditugu bideo moduko batzuk, non hor agertzen diren hilketa batzuk. Eta, ilunpean pixka bat, hilgabe, ilunpean, da pixka bat beldurrei buruz, eta hil, beldurra, baina beste beldur hori hilketekin, beldurra, beldurgarria. Hori, beldurgarria, bai. Eta egin dezakezue sinopsi txiki bat, nola den? Spoilerik egin gabe, baina, esan bezala, dira 6 estena, 5? Nik uste 5 estena eta bideo. Eta estenen artean daude esandako bideo horiek. Non, agian hasieran ez daukaten loturarik, baina bukaeran ematen zaio lotura eta dena ulertzen da bikain. Eta, adibidez, lehenengo estena aukeratutako gaia da Gerra Zibilean oinarritutako istorio bat. Eta, istorio bakoitza zenbat iraungo du, 15 minutu 20, ez gehiago. Eta hori, bigarrena da, hori bai dela, laborategi batean egiten diren esperimentuak, beldurra, eta bai, hirugarrena. Gero, Alzheimerrari buruzko estena bat, eta Palestina horrengoa, Palestinari buruzko, gehienak dira gizarteko gaiak,
Bai, iruditzen zaigu oraintxe bertan Palestina dela gai bat non jorratu behar den, eta uste dugu ezin hobea dela gure musikalen horren inguruan hitz egitea. Eta gai guztiak daude erlazionatuak hil horrekin edo? Bai, haien erlazioa da pixkat beldur hori, eta erlazionatu ditugu estena bakoitza erlazionatu dugu bideo horiekin. Eta gero azkenik ere dago emozioen estena bat, non dauden pertsonaiak emozio bezala jarrita bai. Eta gai batzuk dira gehiago gizarteko gaiak eta gizarteko beldurrak, eta estena horiek dira bastante gogorrak, baina gero badaude beste batzuk pixka bat estabilizatzeko edo, non ez diren hain gogorrak, eta egite dute pixkat balantza hori estabilizatu edo. Eta zer moduz moldatu zarete gai honekin? Zerbait ikasi duzue edo? Bai, azkenean, pentsatu behar dugu, daramagula hau lantzen, Otsaietik, Martxotik, ordan, gaian inguruan egon gara hitz egiten, adibidez, Palestinaren estena egiteko eta benetazkoa dela irudikatzeko informatu behar izan gara, eta dakigun ja moduan dela lotxagarria, eta ordan uste dugu hori islatu dugula estenan. Adibidez, gerra zibilan ere, hori, joaten bazarete ikustera, ikusten da zer nolako tratu txarrak egon ziren garai haietan, eta uste dugu... Kritika puntu bat ere badauka, ez da? Da salaketa bat, azkenean. Eta zaila egin zaizue? Azkenean, sentimenduak eta emozioak hor daude. Hasieran igual zela zailagoa, adibidez, gerra zibilari ikusi nuen lehenengo aldian, hunkigarria sortu zitzaidan, ze azkenean bada gai bat non gauza fuertea gertatzen diren. Baina nik uste hainbeste aldiz ikusi dugu eta hainbeste aldiz saiatu dugu, eta non ez zaigun hain hunkigarria edo iruditzen, nolabait ikusi dugulako hainbeste ez. Bai, normalizatu duzuela pixka bat. Eta azkenan, ez da erraza, azkenan gara berrogei pertsona, 45 pertsona egiten, eta bakoitzak paper gainean, bakoitzak agian ikusten du berdina, baina irudikatzen du bestena modu batera edo bestera. Ordan gero da dena adostea eta guztiok alde moduan pozik egotea gero bukaerako estenarekin. Eta pozik zaudete? Ni bai. Ni baita, oso. Buruan okan ideia, baina hobea edo iruditu zait azken produktua edo. Azkenan, igual da, baina da gurea, orduan, ere hartzen dugu gogoekin eta gustoko dugu gurea den zerbait erakustea. Eta behin gaia hautatu zenutela, nola egin duzu gero gidoia eta nola izan da? Hasieran, arte eszenikoetako asignaturetan, jarritzen ginen taldeka, eta talde bakoitzak pentsatzen zuen istorio bat bastante librea. Hori baino lehen egin genituen pixkat beldurezko klitxeak eta hola, eta horrekin talde bakoitzak egin zuen bere istoriotxoa, eta gero denok amankomunean jarri genituen istorio horiek, eta zerbait gehitu behar bazen, edo kendu behar bazen, edo aldatu behar bazen, denon artean egin genuen. Eta hasieratik zeneukaten argi izan behar zirela hainbat istorio? Bai, azkenean esan duen bezala gara 40 pertsona, orduan egiten badugu istorio jarri bat non hasiera bat daukan eta pertsonak ez diren aldatzen eta bukaera bat, agian da zailago, ze gara asko eta denok nahi dugu izan, denok parte hartu nahi dugu nolabait. Orduan, baldin badaude bakarrik 2-3 protagonista, beste 40 geratzen dira agian nahi duten paper hori gabe. Orduan, estena ezberdinak egitearen alde ona da bakoitzak izan dezakela paper bat jokatzeko eskubide hori. Eta nola egiten da pertsonaien hautaketa?
Zeuden pertsonai batzuk, eta bidali ziguten inkesta bat, non guk aukeratu behar genuenean nahi genuen pertsonai printzipala izan, edo musikaria, edo pertsonairik ez izan. Eta gero guk aukeratzen genuen nahi genuenetako bat, eta egiten genuen casting moduko bat. Eta gero aukeratzen zuten, haiek egokien uste zutena zela, baina esan behar dut, niri asko gustatu zaidan puntua izan dela, denok badaukagula nolabait paper bat, edo nahi izan duguna badaukagula. Osea, ez dela inor geratu ezer gabe, edo orduan hori alde horretatik. Guk historioak egitaren alde hona da, guk egin baldin baditugu pertsonaiak, pertsonaia bat hemendik kendu dezakegula eta beste batetik jarri, adibidez. Imaginatu bi pertsonek nahi dutela egin pertsonai hori agian bitan zatitu daiteke eta biek egita pertsonai hori. Azkenean ez da castinga oso zorrotza, baizik eta malguak izan gaitezke noski. Bai, moldatu zuen pixka bat denak pozik egoteko edo. Bai, eta denak parte hartu ahal izateko baita. Eta, jada, larun batean Barainainen egin zenuten, ezta? Eta zer moduz joan zen? Osa, hasieran denok geuden oso nerviostuak. Ze pase guztia segido, atera zen segun balderago edo lehen aldiz. Horrek sortatzen dizu azkenean pixkat intxeguritateak eta hola. Baina nik uste oso ondo atera zela, niretzako behintzat, oso pozik geratu nintzen. Bai. Eta jendeari gustatu zitzaion. Bai, azkenean izan gure Barainaingo auditorioan, eta esan ez dela lehenagoko pasean gaude gainera hori argiak prestatzen, eta argiak prestatzean da pixka prozesu oso lasaia eta egon bazala agian estenan horrela eta gure irakaslea beste puntan argiak mugitzen eta zuzaude orduri falta ordu bat nahi dut egin eta fuera. Eta ni oso gustora. Momentu hori nik uste izan zela pixka tentsua denentzat. Bai, irakasleentzat, guretzat, denentzat, baina ondo atera zen. Azkenean da beharrezkoa, egotea pixka urduri hasieran, ze bestela ez zaizu importa, ez bat zaizu urduri. Eta larun bat honetan daukazue bestea? Hori da. Eta non da? Burlatako kulturetxean izango da. Eta zer ordutan? 7:30 izango da. Eta Barainainen bezala irango du gutxi gora bera ordu eta 20 minutu. Hori da, 80 minutu. Eta sarrerak non daude salgai? Burlatako kulturetxeko webgunean sartzen zara eta hor erositzakezu sarrerak 6 eurotan. Bai, eta sarrera horietako dirua badoa ONG batentzat, non Afrikako... Ugandan dagoen proiektu bat nekazaritza eta musika eskola batzen dituenak, hor sarrera horietako diruaren zati bat badoan ONG horretarako destinatua. Bai, non baita behar bereziak dituzten pertsonei pixkat bideratua baita. Orduan ekimen polita gainera. Bikote, bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen? Animatu etortzera eta uste dugu egin dugula lan polita, orduan uste dugu dela esperientzia ona joateko familiarekin lagunekin. Bai, gainera guri ere, gu ikustera etortzea eta gustatzen zaigu eta azkenean... Eta dago, historia dago, historia daude ongi. Bai, arrosetitzen gara, egin dugunaz. Posten naiz. Mila esker gurekin partekatzeagatik zuen musikala eta jende animatzen den. Mila esker. Ondo segi. Agur.
Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.